Olako sorpresa, erreman digun txiribitonek, Enekian, lehenengo jaunartzea egin behar buenik. Orduan xertadeko jantzi ez horrela marinelez. Badak izan nahi duen txiribitonek. Badak izan nahi duen. Zuekin jolastu nahi duen. Zuek ez duzu ezagutuko, baina garai batean, telegraforik eta horrelakorik ezegoenean, barku batetik, itxasuntzi batetik bestera hitz egiteko, marinera jartzen zen hola brankan, jartzen zen itxasuntziaren aurrekaldien, eta banderatxoekin nolako jarrera hartzen zuen, letra bat adierazten zuen, eta horrela hitzak osatzen zituzten, eta horrela elkarri gauzak esaten zizkiduten. Batxen egiten hori? Eta horrean txiritoneko egin nahi duzta, jolas hori ingo dugu, baina erabiliko dugu jolas hori ikusteko super bateko haurtxo hauek, askarrak diren edo txepelak diren. Listoak diren edo babu komplektuak diren. Bai? Orduan, gauze bat egingo dugu. Erraxa marrexan dadin, bakarrik egingo ditugu bokaleak. Zue bakizue, izkiak, letrak, bitankerakoak izaten direla, ez da? Bokaleak eta kontsonanteak. Bokalekin bakarrik. Bokaleak dira Z, J, K... Zein dira bokaleak? Astotxoa, xaraxu. Hori izango da, hori izango da, isuna. Begira, hola xonda. Txiribitonek erakutsiko dizue, izki bakoitza, bokale bakoitza, nola den, xe jarrera den. Ta gero nik esango dio belarria. Txibiton, jarri horrelako letra. Belarria, eta esango, bat, bi, eta hiru, behar jarriko du, eta zuek esmatu behar duzue. Asmatzen badu dituzue batzuk, oso ondo. Baina asmatzen espaitu zuen, nik esango dizuet. Astotxoa, xaraxu. Komprome? Arritxko auki behar da, Arritxko auki behar da, jolatxe da bestera. Bai? Lehen da bitxe irakutsi. Nola izango da? Txirbiton? Etxetxoa, ikustu zu, etxetxoa. Nola izango da? Nola izango da, tantalla, tantalla. Eta borobila, opopotama, bera bezala. Opopotama. Eta xexena. Ikasitu zuen, nola diren? Horain nik esango dio txiribitoni, belarria, jarri behar duk. Bat, bi eta hiru esango zuet, ea zein letra jartzen den txiribitonek? Bat, bi eta hiru. Hau naspila. Hau naspila, txiribiton, segarri. Ondo jarri du, txiribiton, horrek iztu balio, Aizu. Nik txiribitoni belarria esango diot inork entzun gabe. Bera jarriko du eta bezala, bat, bi eta hiru, arrun deno batea asmatu behar duzu, Horain jarri behar duk. Bat, bi eta hiru, zein. Txiribiton, zein jarri du. Ondo jarri du, ondo jarri du berak, Txiribiton? Zein da, txiribitone jarri duena. Txiribitonean? Aixue. Txiribiton. Hau itxatxu kompleto haituk. Azkeneko aukera, bestela bakizue astotxoaren esango zuet, astotxoaren, sentitzen du, baina astotxoaren esango zuet. Txiribiton, azkeneko aukera emango diago, jartzak, Jarri txiribiton, bi! Txiribiton ondo jartzen ari aiz? Txiribiton ondo jartzen ari da, Ojo! Txiribiton! Zein da? Bi eta hiru! Akabo, txiribiton, hauekin ez da hauselik. Nik sentitzen dut, nahi pena ematen dit, baina ikusita dago, zue superbateko aurtsua, zarete, lelo kalamidade erabatekoak, Idearik ez da zu. Eta esan, zer esango diogun Mirriri, denok batera. Astotxoa zara zu. Berriro. Astotxoa zara zu. Mirri, baina ez adin egarrez hasi motel. Mirri, merienda garaia da. Bokadillo garaia da, Mirri. Txirbiton, non dira bokadilloak? Txiribiton bokadilloak? Hemen dira bokadilloak.
Honek, kentzen dizkin niri penak. Txiribiton, erakutsi, ire bokadilloa oraintxe bertan. Jarri hemen, parekatu inbiarrizke hau. Zuek lekuko, ikusten duzue? Hau alda, justizia, Badaki zue zer den hau? Hau korrupzioa da, korrupzioa, Txiribiton, hori bokadillo baduk eta hau pintxo txiki bat besterik ez. Txiribiton, bokadillo handia. Txiribiton, bokadillo handia emateko. Txiribiton, ni azkarragoan hauk, guapoagoan hauk, doktoreagoan hauk, eta gainera bokadillo handia nahi diat, beraz, bokadillo handia eman beharriak. Ikusiko duzu harentxe bat da. Konparme! Borroka egin behar denean, borroka egin behar da. Mirri eta Txiribiton alde mendi, baina zer gertatzen da hemen. Ni joaten naizen bakoitzean zue beti liskarrean, zue beti borrokan, ze arraio gertatzen zaizue orain? Korrupzioa. Zergatik, Mirri? Txiribiton erakutsi ire bokadilloa. Zer gertatzen da, ez aldu nahikoa honelako bokadillo eder batekin, Mirri? Hori pintxo txiki bat besterik ez dut. Txiribiton, benetan nirea desente handiagoa duk, Ia handiagoa, noskita Mirri txikiagoa, baina zer, Mirrik ere handiena nahi aldu? Dudarik ez, Eta Txiribitonek ere bai. Eskerrak Txirrik baduela beti irten bidiren bat zuen liskarretarako. Hona hemen nire azken asmazioa. Sokrates! Zer egiten du Sokratesek? Oso erreza da, pertsonen artean liskar bat dagoenean, borroka bat dagoenean, berak erabakitzen du arrazoia noren alde dagoen. Zer da Microsoft software? Bai, holako zerbait. Egingo dugu beraz, baina, tira ba, entzun. Ordenadore, tipo... Sokrates, bi persona ditugu, Mirri eta Txiribiton, eta bi bokadillo. Persona bat eta hipopotamo bat. Bi bokadillo bata txikia, bestea desente handiagoa. Bestea pintxoa, bestea pintxoa. Baina bai Mirrik eta bai Txiribitonek, biek nahi dute bokadillorik handiena. Ez bai eta ez ez. Arrazoia nor du, esan, Sokrates. Beraz, Txiribitonentzat bokadillorik handiena, Mirri? Bai, Bai. Microsoft dara esan duke. Bai. Ba, oai, Microsoft fatu dauteko ya. Trazen askarri zikin hori. Oain txikusiko. Tika, jata, karbingo ya. Oagatu, birrindu, buskatu, dena. Kusiko. Ez da gitzazte zikin horrek ze genio daukan Mirrik. Bakarri farra egiteko dela. Mirri. Genioa baduk, baina nire makinak ere bere genioa badu. Eta argi bili bere mendekua ere har dezaketa. Mirri, kontu izan, abisua eman diat. Denok entzun duzu, ez da? Berak nahi du bokadillorik handiena, ez da? Bai ala ez? Denok entzun duzue? Bokadillorik handiena nahi du Mirri. Ea zioer dioen ba Sokratesek. Ai, me quedéis laguntza. Mirri, ez zuen ba bokadillo handia nahi? Bai, baina horren handia ez? Hemen duk ba, munduko bokadillorik handiena. Mirri barnean duena. Komena Txiribiton ekan nahi gau, Txiribiton ekan nahi gau. Hago, Txiribiton, hago, etzak Mirri jan. Baina Mirri, ez adik ezkatu meserez. Entzun Mirri, honelakotan zein da guiruron legea? Guiruron legea? Aia kuidaus, ez da? Aia kuidaus, zuek baldak zue aia kuidaus egiten. Zer egin behar da hortarako? Begira, eskubiko besoa altxatu behar da. Luze jarri. Denok ez, besapea garbitu ez duzuenak ez, Eta guk aia kuidaus esaterakoan, eskumuturra mugituz,
Ja! Hui! Josena Gómez edez? Música! Naritzen gara goxokiak aten, komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen, denak galduta ere eskarak eskatzen, zein da gure leloa? Asteburu amaituta eskolara buelta, gure kalbarioak askenik estuta, baina ezin egon bat beti ozpinduta, zein da gure leloa? behar dugu ia egunero, Japonia begietan sartzen zaigu gero, baina gure negarrik ez inork espero, zein da gure leloa? Harrapatu muki eta guzti, doministikoa egin taurrekoa busti, edukazioneko gauza ez dirudi, zein da gure leloa?